Bide horretan, bai euskararik ere ekarpen egin dio, jarduera sozioekonomikoari, bai baliabidek eskainiz, eta baita ere ebaluazio sistema proposatuz eta ziurtagiria ere eskainiz. Zesango ez nuke horren gainean, Robert? Hori da. Zer baino lehen, mila esker gonbidapenagatik. Bai Euskarari elkarteari dagokienez, bi ekarpen egin nahiko nituzke, batetik kontatuko dizkizuet bai Euskari elkartean sortu ditugun baliabideak eta enpresentzat eta duten balioa, baina beste alde batetik ere azpimarratu nahi dut, goizeko saioan zehar asko hitz egin da administrazioek egin duten ekarpenaz eta eta egia da, administrazioek egin dute ekarpen handi bat urte hauetan guztietan, baina ez dugu ahaztu behar gizarte mugimenduak ere izugarrizko ekarpen egin duela urte hauetan, eta seguru asko administrazioetan eman diren urrats asko izan dira gizarte ekimenaren bultzada egon delako, ez? Eta hor kokatu behar da besteak beste, bai Euskarirekin egin dugun ibilbide oparoa, ez? Nondi datorren ziurtagiria, ziurtagiria dator, ia aurre historian egin zen plan estrategiko batetik, ez? Lortu genuen, Euskal Herri osoko milaka entidade batzuk, sektore guztietako entidadeak, implikatzea plan estrategiko baten diseinuan. Hori, gizarte ekimenak sustatutako proiektu bat izan zen, eta esan bezala Euskal Herri osoko milaka entidade batzuk parte hartu zuten plan horren diseinuan. Eta plan horretan kokatu behar da besteak beste, bai Euskal Herri ziurtagirearen sorrera, ez? Hasiera batean, plan horretan, sektore diferentetan, diagnostikoak, helburuak eta barre zehaztu ziren, eta ziurtagiria etorri zen plan estrategiko horretan zehazten ziren konpromisoak hartzen zituzten entidadeak identifikatzeari begira, ez? Hor kokatu behar da ziurtagiriaren sorrera. Sortu genuen ziurtagiri bat oso ondo jakin gabe nora junbar genuen, ez? Eta orduan lehenengo lana izan zen zehaztea zerbait zertifikatu behar bada, zer da zertifikatuko duguna. Enpresetan euskarazko zerbitzua ematen den, eta lana euskaraz egiten den edo ez, ez? Eta orduan, ekarpen bat hori izan zen, zehaztea zer den zerbitzua euskaraz eskaintzea eta zer den lana euskaraz egitea, ez? Eta aldagai diferenteak identifikatzea eta bar. Eta era berean, tresnak eskaini behar izan genituen, orduan enpresetan etzegoen gaur egun dagoen ohitura hizkuntza ere kudeatzeko, gaur egun ere ez da oso boiantea, baina egin behar izan genuen lehendabiziko lana hori izan zen, eskaera horri nolabaiteko erantzun bat eman, ez? Hortik etorri da bilakaera bat, ondoren 2007an sortu zen bai Euskari elkartea sortu zen batez ere ziurtagiriaren proiektua bideragarri egiteko, eta hori lortu dugu urte hauetan guztietan, baina aipatu nahi dut, elkartea sortu aurretik, saiakera bat egon zela, eremu sozioekonomikorako Euskal Herri mailako erakunde bat sortzeko ahalegina, ez? Saiakera hori egin zen, baina etzen posible izan, eta gero hortik ere, etorri ziren, bikain ziurtagiria eta beste hainbat kontu. Horrekin lotuta esan, ideia hori azpimarratu nahi dut berriz ere, gu aritzen gara Euskal Herri osoko enpresekin eta enpresa horiek behar batzuk dituzten. Eta orduan gure jardun egonda bideratuta behar horiei erantzun bat emateko, ez? Baliabideak sortu ditugu horretarako, tresnak sortu ditugu, eta aipatuko dizkizu edanak, denak daude baieuskari.eus webean, hor proiektuen atala dago, baliabideen atala dago, eta hor duzue informazio guztia, CSE, eta bideoekin, eta behar duzuen informazio guztiarekin. Hori ikusi zen, adibidez, enpresek behar zituztela hornitzaileak, etzeukatela nora jo, konpromiso batzuk hartzen zituzten, baina etzekiten norengana jo, horiek betetzen laguntzeko, ez? Aurkula hitza enpresak ere hor zeuden, baina gero behar ziren euskeraz egiten zuten komunikazio enpresak, gestoriak eta bestelakoak, eta pizkat ideia horretatik abiatu genuen enpresarean proiektua, enpresen eta profesionalen sarea.
euskeraz lan egiten duten enpresen eta profesionalen sarea. Proiektu horrekin urte hauetan guztietan, ibili gara pizka jolasten, ez gauza diferenteak probatzen, eta gaur egun proiektu konsolidatua da, 2 urtetik behin azokak antolatzen dira, telebista saioak antolatzen dira, jardunaldiak, foroak, eta bar. Eta proiektu horretan batez ere hitz egiten dira, enpresentzat interesgarriak diren gai horietaz, baina euskeraz. Zer bestela, dena egiten da erderaz, eta ez dago ezer, finantziazioaz, ekintzailetzaz, digitalizazioaz, eta bar, enpresen eta profesional interesekoak diren gai horietaz euskeraz aritzeko. Eta enpresareanek eskaintzen du horretarako lekua. Beste proiektu batzuk ere abiatu ditugu, ez eta baterako, orain dela gutxi arte ez da egon lanatari bat euskera hutsez. Hor ditugu Infojobs, Infoempleo, milaka atari daude, baina ez dago ezer euskeraz, lansarean.eus abiatu genuen, hori ere, eta ja bide batez, 2023an inozko daturik onenak lortu ditu, ia 400.000 erabiltzaile, hasi dira enpresa erabiltzaile kopurua, hor dago proiektu hori. Eta, lortu dugu beste alor batzuetan ere eragitea, ez? Araba mailan ere abiatu genituen sari batzuk, ze Araban ez dago jakiterik iaia zein enpresatan egiten den euskeraz, ez? Pizkat identifikazio lan hori egiteko sortu genituen Lasarraga sariak, Arabako Foru Aldundiarekin batera. Eta hortik ere etorri dira gerora oso arrakastatsuak izan diren proiektuak, Lanabes hor dago, hasiera batean proiektu koral bat izan zena, hortik ere etorri dira Arabako enpresen foroak, eta barez. Euskaragileen batzordeare hor dago, Euskaragileetan, Euskara planetan, Euskararen kudeaketan aurreratuta dauden enpresen batzorde bat da, eta, hemen ere aipatu da, eta goizean ere aipatu da, enpresa hauek elkartu dira, eta modua egiten ari dira beraien ezagutza transmititzeko, ez? Hainbat programa daude, hainbat dokumentu eredu sortu dituzte, eta hori dena Euskal Herri osoko enpresen eskura jarri da, ez? Orduan, iruditzen zait, bide batez, otsailaren batean egongo da jardunaldi bat, Euskaragileek antolatuta, eta hor Euskara planen inguruan arituko gara, ez? Beraz, esan dut, entitateen, enpresen beharretatik abiatuta gai izan gara urte hauetan guztietan behar horiei erantzuteko proiektuak sortzeko.